bueno, guk Bitxigorrian ez dugu ñoño edo izan nahi, baina baita ere ez dugu sexualitatea, afektibitatea ustu nahi, ez? Zergatik bezala gelduko litzake zerbait oso mekanikoan. Orduan, ez dugu hainbeste maitasunarekin lotzen, baina bai afektibitatearekin. Baina hala ere, San Valentin eguna, ez da bakarrik denok ospatzen dugu ñoño hori, ere da sexu eta ugalkortasun eskubideen eguna. Eta guk hori ospatzen dugu Bitxigorrian, 14 bat eskubide dira, eta 5. interesgarria iruditzen zait, eta esaten du, sexu gozamenaren eskubidea da, eta esaten du, autoerotismoa barneratzen du, ongizate fisiko, psikologiko, intelektual eta espiritualaren iturria baita. Hori da pixka bat guk trasladatu nahi duguna, eta egun horretan ospatu nahi duguna.